Egia. Egiaren inguruen dakiguna da guk egindako ikerketari esker. Justizia. Justizia doan ez da ezer egin. Orain gutxi dela, joan zan uztailaren 12an, Argentinako María de Silvini de Cubría epailea erabaki zuen Martin Villa abogatuak aurkeztutako proposamena kereia kentzeko erabaki zauen eskentzea. Martin Villa prozesatzea, eta esaten dago gainera, Martin Villak egindako erailketak gizatearen aurkako krimenak direla eta preskriba ezinak direla. Según la legislación internacional,